Lehenik eta behin, egun guztioi, eta nire elkartzearen, gaur zuen mugimendu programa aurkezteko elkartu dira, eta zertan datzan azaltzeko, eragile ezberdinetako bazkari dituzten munduan, alde batetik Malen Horien Beatua, mugimenteko idazkaritza teknikotik, Arantxa Uranga, osasun publikoko osasun sustapeneko zenitaria, Iñaki Turrioz, Gipuzkoako Foru Aldunditik, Mariko Segoni, Donostialdeko erreferentea proiekturako, eta Iraki Berria orientazio zerbitzua eskainiko duen profesionala. Baina, xetasunetan sartu horretik, aipamen pare bat egin dituzke. Usurbilgo udalean, ongizartea hitz egitea gustatzen zaigu, eta ongizartea garatzeko gisa honetako egitasmoak ezinbestekotzat jotzen ditugu. Izan ere, mugiment ondoren zehaztu duten moduan, gizartean eragiteko tresna parea izan daitekeela iruditzen zaigu, batez ere, beharra duten kolektiboetan bizioitura osasuntzioan sustatzeko bidean. Eta guztia hau, begin bistakoa denez, ezinbestekoa da elkarlan batean burutzea. Gizarte hobeago baten alde, eragile ezberdinak eskutik helduta lortzen dugu, eta horregatik, barria da, gaur hemen usurbil suspertu izan ez daitu dugun egitasmo hau herriari aurkeztea. Besterik da, Maletik emango dut. Eskerrik asko, egunon, Marina, egitasmoko idazkaritza teknikoko kidenaz, eta saiatuko naiz zelaba egitasmo honi usurbil suspertu programa egitasmo testuingurua jartzen. Euskal Mugimen proiektua, Gartzaelaren proiektua da Euskal Autonomia Erkidegoan, eta gure helburua da inaktiboak diren pertsonak aktibo bihurtzea eta mundu horretan gizarte aktiboago bat lortzea. Horretarako gaur egun pertsona inaktiboengana iristeko dugun tresna eraginkorrena orientazio zerbitzuak die, hauek die pertsona inaktiboei bideratutako orientazio zerbitzuak hemen bideratuko dagoena, eta horrengan lortu nahi duguna da beraien bizituretan jarduera fisikoa txertatzea, modu horretan beraien ongizatean eta osasunean positiboki eraginez, modu positiboan eraginez. Eta horretarako hemen dugu orientazio zerbitzuen bideotxo bat, esplikatzen dagoena labur-labur zertan proiektua. Hori da orientazio zerbitzu baten funtzionamendu esatua da. Eta orientazio zerbitzuen atzean, badago atzean, eragile desberdinek bultzatutako elkarlan bat. Nik uste dut, elkarlan hori hobeto salduko dagoela Arantxa, orduan bera egin zatik bat. Eskerrik asko. Lehenik eta behin zoriondu, Usurbilgo udala, egin duen suspertu bezalako zerbitzu baren apostuagatik. Eta, esan duzuen bezala, orientazio zerbitzuak lankidetzan sortutako zerbitzuak dira, udalsail ezberdinak, kirola, osasuna, eta horrek berak eraginkorragoak egiten ditu, eta behinetik esan duen bezala, behar gehiena dutenari iristeko tresna bat dira, ezta? Eta gainera, herriko aktibo eta baliabideak elkar konektatu eta dinamizatzeko ere modu bat da. Eta persona hurbiltzen denean zerbitzura hartatzen dute bere osotasunean, bere ikuspegi sozioekonomikoarekin eta bere baldintzatzaile guztiekin. Eta uste dugu hori dela gakoa bere ondurak edo arrakasta izateko, ezta? Eta besterik gabe eskerrik asko. Iñaki ematen esan da dugu azkeneko garaiotan, igual gehiago zentratu garela dagoeneko aktiboan esan nahi zuten pertsonetan. Eta gure kirol politika gehiago zuzendu dira horretara. Bai azkeneko garaiotan aldetik merezi bat ari garela egiten, oraindik zailtasunak aurkitzen dituzten, aktiboak izateko zailtasunak aurkitzen dituzten pertsonengana hurbiltzeko eta prestasuna jartzeko. Eta bideo horretan, esan dezakegu kirol orientabide zerbitzuak bideo horretan jartzen gaituztela administrazioei, eta lan bat da merezi duna. Ikusten dugu Gipuzkoan
hirutik hiru pertsonatik batek ez duela lortzen jarduera fisikoa erregulartasunez egitea, emakumeengan zertxo gehiago, gehiago. Baina, beñatek, Usurbilgo udalak aipatzen zuen ekitate begiraren arabera, ikusten dugu gure Gipuzkoan larriagoa dela egoera pobrezia eta pobrezia arriskuan dagoen populazioan, ez? Kasu honetan, 45% ez du lortzen maila horretara iristea. Orduan, erronka merezi du, ikuste jarduera fisikoa oso produktu ona dela ongizatea eta bizikalitatea hobetzeko, eta aurrera daukagun bide bat egiteko Usurbilen ere eta lortzen dugun pertsonen onurako izatea. Behar gehien eta onura gehien atera dezaketen anteko apostoa izatea. Metodologia erakuskarra izango, bini irati norri naiz eta kilo eta jarduera fisiko graduatua naiz. Eta izango naiz bere egundatzen zen bezala, Usurbilen orientatzaile edo teknikari lanak egingo ditu. Asteazken eta hasiko naiz hemen lanen, 2 ordu izango ditut ambulategian, 11:00 ordu batetara, eta bertan lehenengo hitzordua izango ditut. Kasu honetan, medikuak eta osasun-zentroko langileak begiratzen dizkidate pertsona ez aktibo edo patologia duten. Eta ondoren, ordutegia 11:00 izango da gainerako bigarren hitzordua, hirugarrenak eta bat garatzeko. Orduan, pixkat berekin duten bezala asmoa da pertsonak nahiz eta baliabide asko daudenetik, jende asko baitik ez da ausartu edo ez dauka ezagutza kirola jarduera fisikoa buruz. Orduan, pixkat bere gara izan alde horretara orientatzea edo behintzat laguntza bat eskaintzea, bere gantzako osasunara forma bali badaka eta gura bali izango den kirola jarduera fisikoa orientatzea eta pixkat zubilanak egitea herrian dauden kirolekarte eta ez delako izan zerbitzu eta batekin harreman izanik. Eta gutxi. Niri bala gaitzeko, aipamen bat bai, irakire ipatu duen bezala, astean lau eskaintza izango da momentu honetan martxan jarriko duguna, abia puntu bat bezala ulertzen dugu, egia da, funtzionatuko balu eta benetan herrian arrera ona izango balu ekimen honek, udalak ere gogoratea izango duela eskaintza hori horrelago zabaltzeko. Beste gabe.